Pues ya digo roto a Dios. Eta poetei. Eta poeta faltsuei. Eta olerkarien hitz faltsuei. Poesia idazten ez dakienaren aitzakia baita. Inorrezta idazle, faltsuok. Begirada zorrotz hartatik, iruzurra gordetzen du tronotik idazle zuriak. Hitzak baino ez dira paperean zuri beltz lerroak, puntuak. Hobe punturi gabe. Hobe hitzik gabe. Poesiak ez du hitzik behar. Gorroto diet poemei, eleberriei, eleberrigile handi-mandiei. Siria sartu, kakautxa saldu, ez jakinoi, ez ikasioi. Poesia saldu eta gero, ez da poesia berriro izango. Poesia beltza, txua gorotza, odola, heriotza, nazka, iguina, paperean. Neuripurdia garbitzean, poesiarik onena eskainiko dizut. Poesiari gorrotoa dio.